Kaixo, Iñaki Zapirain naiz eta aurten ni arduratu naiz Korrekako unitate didaktiko hauek sortzeaz eta azalduko dizuet nola antolatu dugun webgunea. Bai? Hasierako horrian informazio orokorra eta argibideak izeneko atala sortu dugu eta bertan aurkituko dituzue bai ze helburu dituen material honek, ze prozedura erabili behar den, ze iraupen daukan eta argibide nagusiak ere webgunea erabiltzeko. Hasierako horrira itzuliko bagina ikusten duzuen bezala unitate didaktikoak izeneko atal nagusi bat daukagu eta gida didaktikoak izeneko beste bat. Gida didaktikoen atala izango litzateke irakasleek erabili beharko luketena, bertan aurkituko badituzte landu nahi dituzten unitate didaktiko horien gidak eta jarduera guztien azalpenak eta fitxak eta txantilloiak, bai? Eta bestalde unitate didaktikoen atala izango genuke, hau ikasle zuzendurikoa da. Aurrezkuntza, lehen hezkuntzako lehenengo eta bigarren zikloetan gelako arbela digitalean proiektatzeko planteatzen da eta lehen hezkuntzako hirugarren zikloa eta DBH-ko kasuan ikasleak zuzenean sartu ahal izango lukete ordenagailu eramangarriak erabiliz eta bertan gauzatu ditzakete ja modu digitalean plantatzen zaizkien jardueretako fitxak bete eta holako egin behar guzti horiek. Eduki dagokienean, aurreko ediziotatik mantendu ditugu hainbat jarduera bai, dagoeneko klasiko bihurtu zaizkigunak, eta berrikuntza batzuk sartu ditugu. Tartean ipuinaren audio bertsioa egin dugu, Goiatla Bandibarrek idatzi du aurtengo ipuina, sorgin baten inguruko historiako bat kontatzen du, eta ipuinen audio bertsioa egin dugu entzuteko moduan. Eta webgunean zintzilik daukagu. Ze berrikuntza gehiago ditugu, mezu sekretuen jarduera, kidetze planak abian jartzeko plantatu duguna, lehen hezkuntza guztirako. Sartu barruan eta harakatuko guzti. Komiklika izenekoa, ipuina komiki bihurtzeko jarduera bat, klikaraokea ere bai, Korrikako aurreko ediziotako kantak entzunez, karaoke festa bat edo antolatzea, dantzatzera jarduera ere bai, eta kasu honetan ikasleak jarri ditugu koreografo lanetan, eta bereiek izango dira gainontzeko ikaslei ere dantza erakutsi beharko diotenak, eta omenduaren jarduera ere egin dugu. DBH-ko ikasleak egin beharko lukete hau, eta herriko edo eskola komunitateko pertsona edo erakunderen bat omendu beharko lukete, euskararen erabileraren inguruan, omentzeko modukoa delako edo argudiatuta. Eta azkenik, QR mezu sekretuen jarduera ere, DBH eta batxilergorako sortu dugu, eta kasu honetan ere mezuak idatzi beharko dituzte, QR kodeak sortu eta herrian zehar ezkutatu, eta gero horiek aurkitu beharko dituzte mezu sekretu horiek jaso.